cristalesco hiri bat eskeni didate. Kristalesko leio, kristalesko ate. Aurreko asteazkenean Maia Beitia Irati Trantxe eta Ane Elizegiren eskutik edo ahotik besan da ezagutu genuen zein diren kanpotiarrak tarte honen mugak zein diren alako ardatze ideologiko edo ezaugarri nagusiak. Eta gaur zehaztasunetan sartzen joateko ordu ere iritsi zaigu. Ane Elizegiren ahotik izango dugulako irigintza feministan gener ikuspegia duen irigintzan murgiltzeko aukera. Garden oiturak berdin burak ere nire kalte gezurrezko iri kristalezkoak diskatik lehen kantu hau lapurtu diogu Rafa Ruedari. Izan ere, batzutan bizi ditugun hiriak ere, Ane, badirelako, kristalezko hiri. Badira, bai, ez? Ematen dute oso gardenak, transparenteak eta denontzat berdinak izateko irudi hori, eta azkenen ez dira, lehen bistan ikusi ezin ditzakegun limite asko markatzen dizkigute kristalezko muga edo bai, horma hauek. Eta orduan, nik hau irigintzara ekarri nahi nuke, irigintza feminista, inigok esan duen bezala, azkenen badalako zerbait ere gardena ematen duna, eta aldiz bere mugak dauzkana, eta batez ere mugak ez ditunak era guztiontzako era berdinean markatzen. Bueno, irigintza, iriaren antolakuntzarako disiplina bat bezala jaio zen, eta biztanleriaren bizi baldintzak hobetzea dauka helburu, ez? Orduan, antolakuntza eta ordenazioko disiplina bat izan ez, denontzat hiritar guztientzat erregulamendu berdina ezarri behar duela ematen du, eta denongan eragin berdina izango duela. Aldiz, arkitektura moderno garaitatik aurrera, arkitektura modernoan eredu unibertsal izan dian Le Corbusier bezalako arkitekto eta bere garaikideek, bizigarritasun eta osasungarritasun hobekuntza handiak ekarri zituzten arren, hirientzako, behaiek hartu zuten, batez ere Le Corbusierrek hartu zuen modulorra izeneko gizon baten eredua, eta bere arabera diseinatu zituen hiriak, ez? Eta orduan, biztanleriari sujeto bat eman zion. Eta honek, protagonista huts bezala hartu zuen, maila ekonomiko ertain altuko gizon motorizatua, eta bere arabera diseinatu zituen espazio publiko eta eraiki guztik. Eta honek ja automatikoki kanpo eta barru bat sortu zigun, ez? Osea, gizon honen moldean sartzezan biztanleriaren eta gainontzeko guztiaren arabera. Orduan, bada Bilbon izan zen kolektibo bat, Euskal Herrian eta Estatu mailan oso aitzindariak izan zianak genero gaiak lantzerak orduan, eta nahi nuke entzutea zati bat bere kide izan zen Oian Erruizen eskutik, zen ikusten dut, hasiera hau eta oso ondo esplikatzen dula. Arkitektura modernoa edo sortu zanean Le Corbusier eta beste arkitekto batzuek Karta de Atenas deitzen den batean apur bat finkatu zituzten gaurko hiri modernoaren sustraiak, ez? Eta gaurko hiri modernoaren sustraia da hiri funtzionalista deitzen dana, ez? Eta hiri funtzionalista da bizitzaren parte produktiboa bakarrik kontutan hartzen duena. Erreproduktiboa izango litzateke lan ugalkorrak, eguneroko bizitza guzti hori kontutan hartu gabe planteatzen da niria, ez? Hiri produktiboa da hiri funtzionalista, eta batez ere dago pentsatua lanari begira eta lanaren antolaketari begira, ez? Eta mugikortasuna nolabait sustatzeari begira, ez? Izan zen lehenengo kotxeak agertu zirenean, orduan kotxea eta mugikortasuna eskubide edo askatasunaren bide bezala ikusten ziren, eta orduan planteatzen zen hiriak bermatu behar zituela mugikortasun eta kotxea izateko eskubide hori, ez? Gu, justo horren kritika...
Bueno, eta pixkat oian komentatzen duen iria geratu zaigu, ez? Jerarkia edo prioridade zerrenda horretan ba ez dituna jartzen zaintza lanak, baizik eta produkzioa, ekonomia eta aktibitate ekonomikoak bai jartzen dituztena muinen, eta horrek kanpo barru marra oso garrantzitsu bat markatzen duna, ez? Da batez ere ba garraio pribatuaren dependientea dan hiri bat eta dispertsoa askotan, ez? Zonakatuta dagoena, ba lo egiteko hiriaren gune bat, lan egiteko lanaren hiriaren gune bat eta aisialdirako beste bat, eta aisialdia kontsumitu beharreko gune bat. Eta batetik bestera mugitzeko ba auto pribatua. Orduan horrek ze hiri modelo utzi digu, ez? Ba guztiek sarrera ez daukagun hiri modelo bat. Azkenen batzui erresago egiten zaienak bertara sartzea eta ba azkenen generoa, arraza, osasuna, adinaren arabera, ba guztientzako, osea guztiok ez daukagu eskubidea hiri hortara sartzeko. Eta kanpo geratzen gara. Mm-hmm. Edo kanpo geratzen gara edo barruan bizi behar dugu guztiz bizigarria zen hiri bat, ez? Bai, bakoitzaren esperientzia desberdina da eta ez daukate denek bai, sarrera hortarako. Orduan, pixka bat azkenen irigintza feminista errebindikatzen duna da, ba pixkat buelta bat ematea horri, ez? Eta ez zeotea sujeto bakar bat, jainko alguzti hor bat izango balitzuzela, baizik eta ahotsa ematea gaur egun daukagun gizarte aniztasunari eta diseinuak ere sujetu aniztasun hori kontuan hartu dezala. Hau da, irigintzak badaukala parte objektibo bat, eta zentsuak, eta zenbakiak hor daudela, baino alde subjektiboari ere erreparatu hartzeola, eta pertsona desberdinek irian nola bizitzen duten zentroan jarri behar dela. Orduan, ahotsa eman nahi zaie ahotsa ez dutenei, diseinuaren zentroan jarri nahi dia kolektibo, hain horrelako boterea ez daukaten kolektiboak, eta batez ez zaintza lanei eta bizitzaren mantenurako daon lan esparru zabal horrei ikusgarritasuna eta lehentasuna eman nahi zaio produkzioaren aurretik. Hortarako azkenean espazioaren kudeaketa, diseinua, alegia, arkitektoi edo egokituko zaizu zuri erean, lan hori egitea, eta pentsatzen leku kasu batzuetan egiten dela, baina oraindik nahiko joera berria, guztiz sakondu gabea badela, edo badago dagoeneko horrelako esperientziarik edo urte batzuk badaramatzagu kontzientzia hori egizan da bintzat. Bueno, urte asko egondia kontzientzia hau pixkat lokartuta ondana eta progresuaren izenean, ez, beste esparru askotan pasadan bezala, progresuaren izenean dena aurrea, dena eraiki, dena segi eta dena gastatu izan dena, ez. Nik uste dut beti ondala kontzientzia hau izan duen jendea eta gauzak era hori alternatibo batean indituenak, baina orain batez ere krisiaren, ladrilloaren krisiak eta denak gelditu arazi zitunetik, denbora eduki deula gehatzeko eta esateko ze hiri mota nahi deun, ez? Eta orduan pixkat kontzientzia hori gero eta gehiago aidala sortzen. Baina oraindikan bide asko dago laiteko. Eta bide horretan aipatzen zenuen bezala, hirigintza feminista edo generoa eta beste hainbat gauza, feminismoak ere, beste hainbat gauza hartzen dituelako aintzat, ez? Aintzat hartzen dituen irigintza bat egin behar dela, ez? Bai, hori da. Orduan, izango litzake pixkat sare transbertsal eta horizontal bat sortzea, hiriek eduki duten jerarkia hortatikan pixkat aldentzeko, aipatu duten bezala alde subjektiboa kontuan hartzea, eta batez ere pertsonen aniztasuna islatzen duen hiri bat eukitzea, baita hiriaren representazio mailan, ez? Eta bizitzaren esfera desberdinak aldi berean, espazio berean, eta pixkat josiko dituena, hiriaren espazioa koesio handigoa izateko, ez? Hiriaren espazio honek. Eta hori, pixkat pertsona bakoitzaren esperientzian oinarritutako plangintza bat. Orduan, alde ontatikan, irigintza feministak pixkat lau puntu edo planteatzen ditu, edo lau puntu hartu ditzakegu kontutan, indikadore bezala jakiteko hiriak badauzkan pixkat ezaugarri berdintzalego hauek edo ez.
Eta, bueno, hasi gaitezke emakumearen presentziarekin, emakumearen presentzia simbolikoarekin irian. Zer azkenen iriaren, ba, bueno, simboloak eta izenak badia daukagun memoria konpartitu bat. Eta, jo, ba, iria irreparatu besterik ez dago, ez? Atzo hain nintzen, ba, bueno, lagun Donostiarra batekin izketan, eta komentatzen nion, jo, eskezten bat, gizon izen dauzkate Donostiko kaleek, ez da? Eta emakume, oza, askoz ere protagonismo handiagoa daukate, eta emakumeenak diren kasuan, orokorrean izan ohi dira ama birjinak edo santuak. Hau da, emakumeentzako jada erreferente bezala ez dauzkagun eda kanon hortan sartze dezkean pertsona batzuk, ez? Pentsa, autonomia erkidegoari erreparteko genio, haren hiriburuan, Gasteizen, Andra Marizuriaren plaza da, ala eredu edo ardatz, ez? Bueno, ederra delako plaza, eta baina pentsa izenak ere egiten dio referentzia, aipatzen dezun horri. Egiten dio, eta ez dut esan nahi, ba bueno, Carlos I batekin, zenbat gizon sentituko dira representatuak, ez? Baino egia da, askoz ere bari da. Okera gehiago dauzkagulaz. Bai, eta bueno, gure gizarterako, gaur egun gizarterako ere, garrantzitsu izan dian erreferente gutxi dauzkagula emakumeok. Donostin dago adibide on bat, Elvira Zipitria zentroa duela gutxi martxan dagoena, buen dela bost urte ez dira izango. Zumaiar pedagoga bat izan zen euskerari bultzada handia mantziona. Baina hori, ba, ez zoritxarrez, ba, bueno, ez daukagu, huendikan ez gea memoria konpartitu horren ba, parte proportzional bat. Gure entzulen artean Elvira Zipitria, bueno, tira, euskal kulturgintzan, esango nuke, da, euskal ezkuntzan eta askok ezagutuko dutela, baina Kontxita Beitia, gure amona ba, zoragarria, Elvira Zipitriaren ikasle izan zen, arekin ikasi zuen askotan hitz egin digu hartaz, ez? Eta gainera, bueno, ba, haren inguruko ikusentzunezkotan, bueno, lan ikaragarria egin du Kontxitak ere haren bidetik, beraz, ba, bueno, bai da guretzat ere pixka dola erreferente den izen horietako bat saioa. Bai, ez, eta batez ere, ba, gizonen kasun askotan, ba, konkistatzaileak eta erregeak, eta olako pertsonak izan hori dira, eta osa, horri eman nahi aldi hau, balore bat gizarte bezala. Hala, ez dakit, irakaslea izan da pertsona bati, edo ez dakit, ba, nekazaria izan da pertsona bati, edo, osa, ze balore jarri nahi ditemu horrer dian, ez? Eta zerri eman nahi diogu, ba, bueno, ba, kale nagusi baten izena eramateko, bai. Aurrekoan komentatu genuen, Donostin Clara Campo Amor plaza dagoela, bueno, plaza bazegoen, Binuesa plaza izena zun, eta orain dela gutxi jarri dute Clara Campo Amor plaza izena, eta jende askok ez daki. Ez. Claro, goendik ez daukau barrenatuta. Bai, adibidez, Bilbonez, Kasilda Iturrizar parkea hor badago, adibidea, baina, claro, jende askorentzako ere aten, edo, bueno, el parque de los patos, bezala. Edo beste adibideak ere badaude Bilbon, esaterako, Biuda de Epaltza, edo Epaltzaren alarguna bezala ezagutzen dana, pentsa. Dene, alarguna. Bai, non kokatzen duenez, emakumea ez da gertzen. Ja. Ez da gertzen emakumea hor, ez? Eta seguro nao hor baldima dago esan nahi dula zerbait. Osa, rolen bat eukiko zulako esan nahi eta bere aldea. Bai, pentsatzen dut, horrelako zerbait. Eta bestela, paltza hau aguantatzeare seguro nahiko arrol izan gantzela. Bueno, ba, lau puntu horiek aztertzen ari gara, bueno, hiri feminista bat, edo hiri baten irigintza ikuspegi feministatik eginda dagoen aztertzeko, emakumearen presentzia simboliko hori aipatu duzu. Badaude beste batzuk, eta esango nuke hemen ere emakumeekin lotutakoa gainera, segurtasuna esaterako. Emakumeekin edo rol femeninoarekin batez ere, ez? Azkenen, bueno, segurtasun aldetikan, bueno, guendikan ere hirietan, herrietan, emakumeok, baduzkagu zona batzuk oraindikan iaia debekatuak dauzkagunak, batez ere seguru sentitzezkealako, ez? Eta honek ez dauka inbeste zerikusi presentzia polizialarekin edo baizik eta gehiago dauka komunitate sensazio, osea, komunitatearen presentziarekin, ez? Eta espazion diseinuarekin baita. Ea leku batea iristen geanen norbaiti laguntza eskatu diezaiok egula iruditzen zaigun edo argitasuna falta dan edo iruditzen zaigun zerbait esan ezkedo edo oihu bat botezkion norbaitek, osea, entzungo gaituzten edo, ez? Osa, azken norrek iten du pixkat gure imaginario ziurra sentitzeko edo ez. Eta egia da gaur egun guendikan emakumeek askoze gehioak otatzen degula, dutela, behaien espazio fisikoa nundikan mugitu daitezken, zer dut egitan.
Bai, beldurrak asko eragiten duelako emakumeak espazio publikoa nola erabiltzen dugun momentuan. Bai, bai. Eta hortik badago ez akaso kanpotiarreken beste duzen ataletan ere landu genezake hau, baina espazio publikoa gizonezko eta emakumezko okupatzeko errestasun badirudi, zera, natural evidentemente ez da hori. Badator neurri handi batean ere segurtasunarekin lotuta, ez? Noski, eta segurtasun hau seguru sentitzeko azkenen pertsonen presentzia behar dugu. Eta bertan ordutegi maiztasun bat baldin badago, azkenen zuk jo ezagun hiriaren parte baten, ez? Bertan jendea baldin badago lanen, bertan jendea bizi baldin bada, bertan zine bat baldin badago eta jendea bertan, igandetan pasatzen bada bertatik. Azkenen ez baldin bada lanerako ze izan ditek espazio bat oso segurua eta pertsona bat oso segura izatea bakarrikan lan egiten duen espazio baten, badibadiaz, lanerako poligono hauetako baten, ez? Parke teknologiko hauetan, haian jendea dabil, baino espazio hau ze bihurtzen da larun bat arratsalde baten edo igande goiz baten edo igande gau baten, ez? Mm-hmm. Azkenen funtzio barietatea baldin badago eta jendeak ordutegi desberdinetan erabiltzen badu espazio hori eta oinez erabiltzen badu eta salmenta baldin badago, horrek azkenen espazio hori begiak eta belarria jartzen dizkio eta horrek seguridade sentsazio handia sortzen du. Mm-hmm. Bai. Okay. Eta bueno, horrekin lotuta ba eguneroko bizimodurako hornidurak, ez? Azkenen esan dugun bestela pixkat generotan ba historikoki banatu da genero maskulinoak orokorren ditu lan produktiboak esango dugu eta rol femeninoa gehiago jo du zaintza lanetara. Orduan, oso garraio sistema desberdinak erabiltzen dituzte, gero hortaz itzengo dugu. Baina, aparte, eguneroko bizimodurako azkenen, nunbaiten lanin behar badezu, eta erosketakin behar badituzu, eta gero aurraren bilakun behar bada, eta pixkat, rol femeninoak egin ditun lan guzti horiek egin alizateko, espazio guzti horiek oso juntu egon behar dira, ez? Oso gertuen behar dira bat abestearen gantik, zebestela ezinezkoa da, zaintza lan guzti horiek, bateratzea eta orduan hurbiltasuna eta irisgarritasuna ezinbesteko bihurtzen dira gertuko bizitzak ematen duen kalitate hori bestela ezingo genukelako lortu eta gainea laguntzen du komunitatearekin lotura handiago edukitzeko aurretikan komentatu duen bestela seguridadearen kasurako. Egunen batean kanpotiarreken tarte baterako edo beste tarte baterako helduko diogu, helduko de reportajetxoat prestatuko batean batean, baino, badakasu konkretu bat, Mexiko iparaldeko hiri batean, non ikaragarrezko segurtasun ez zegoen, narkoaren gerragatik, joan ziren kale zentral guztiko dendak eta isten argirik ez zegoen bertan, eta eraldaketa bat sortu zen, argi faro txiki bat jartzetik, gizarte zibila antolatu zen hori egiteko, eta hortik aurrera hasi ziren larun batero, kulturgile, artista, guztiak bertan biltzen eta pixkanaka edatzen, ez? Eta espazio publiko okupatzetik, espazio hori pixkanaka seguruago, argiak, denda batzuk sortzen hasi ziren, eta pixkana hiriaren erdigune zen kaleark hartu zuen hiri bizigarriago baten itxura. Eta garai batean hiri ura munduko bigarren hiririk arriskutsuena zen, 100.000 biztanleko eriotzko purua aintzat hartuta, esango nuke Kabulet, igual hirugarrena Kabuletan Medellinen ostean, ez? Eta nola espazio publikoaren okupazioak eta espazio publikoari ematen zaizkion erabilerek sortzen duten ere espazio publiko bizigarriago bat, ez? Eta segurago bat. Eta ze pertzepzio daukan batez ere hori da, ze pertzepzio daukan jendeak eta gero hori kasu hontan argia izan zen, baino gero eguneroko bizimoduako traiektu motxa hauetan adibidez, jendea oinez ibiltzen baldin bada edo bizikletaz, azkenen espaloien erabilera handiagoa dago, ez? Eta ordun azkenen espaloiak reivindikatu behar dugu ez direla errepide bestela batetikan bestera joteko bide hutsak, ez? Baizik eta bertan gauza asko gertatu daitezkela eta espazio publiko hortaz nolabait apropiatu dezakeu laulki bat atera, bizlagunarekin itzein, umea jolastu dezakete, etxeri gaitezke, gauza desberdinak pasa daitezkela. Eta azkena garraioa jarriko genuke ze hasieran komentatu dugun bezala, pixkat hiri justo kritikatzen dugun hiri zonifikatu eta austu horren erroa izan zen
ba, progresoa, ez, eta kotxearen erabilera. Orduan, badaude ikerketa batzuk, bueno, asko daude esaten dutenak garraio publikoa, bueno, zeinek erabiltzen duen, eta beti hiri guztietan, beti emakumeak dira garraio publikoan erabiltzaile nagusia, emakumeak dira, orduan hor berriz sartze gara, ba gurpil berdinean, ez, egiten ditugu hauz hirietan, kanpoetan etxeak, eta horrea bizitzeko kotxea behar dezu, baina kotxea beti zeinek erabiltzen du, eta horrea ez garraio publikoa ez da iristen, eta orduan emakumeak badira beti garraio publikoa erabiltzen dutenak, ja zona hortara, ja kondenatu dituzu, ezin dutela jun, edo horta gizonak bakarri juten dira, da gurpil bat azkenen eza. Bai, hori da. Bai, eta garraio mota oso desberdina daude baita rol femeninoa edo maskulinoan artean, ez azkenen lanea juteko bada pixkat batik bera jun bertzen jun, eta itzuli traiektu luzego bat, eta aldiz zaintza lanakin behar badituzu, erosketak eta beste, eta aurra eta hau eta beste, azkenen askoze traiektu motzagoak dira, eta bai, agian herri bertan inditzakezunak, orduan zure garraio mota aldatzen da. Orduan, garraioan, bai, garraio publikoari bultza handia eman bartzaio, emakumeek erabiltzen duten askoz gehiago erabiltzen duten garraio honi. Maiztasuna, ordutegien fidagarritasuna eta malgutasuna baita ere, incluso eta seguridadea. Bai. Orduan hoiek dira pixkat bai, jarraitu berreko. Ba, Ane Elizegi, guk ere jarraitu egin behar dugu saioarekin aurrera, gainera zure irudia streaming bitartez emititzen zuen kamera bateria gabe geratu dela. Esango nuke, seinale bezala onartuko dugu hau eta agurtuko zaitugu, hiri gorri honetan, Loreleien kantu honekin, bagoaz aurrera, mila esker, eta ez dakit, horrengoa, hiru aste barru, hemen maia eta iratik intxanda garituko zara. Plazer bat, mila esker. Gerrik asko. Mila esker zuei. Ilargiaren atzaparretan, irigorri honetan. Oh, irigorri honetan. Oh, irigorri honetan. Irigorri honetan. Irigorri honetan. Ilargiaren atzaparretan, irigorri honetan. Ilargiaren atzaparretan, irigorri honetan. Ilargiaren atzaparretan, irigorri honetan. Ilargiaren atzaparretan, irigorri honetan. Kit Kan and Bigarren Kafea.